Hartuko tarte bat baita ere Juliaren ibilbidea kontatzeko, ala adostu dugu nik hartzea aurkezpenerako tartean minutu batzuk, horrela gero berak ez dituelako kontatu behar bere gogoetan tartean ibilerak eta zapaldu dituen lekuak. Orduan hasiko naiz esaten Julia Marin Arteaga Donostian bizi den lasartearra dala, antzerki itzultzaile eta irakasle autonomoa, eta ahozkotasunean berak esana eskarmentuak zaildua. Martuteneko itzultzaile eskolan egin zituen letra ikasketak, eta arrezkero idatzizko eta ahozko komunikazio teknikak jorratzen eta esperimentatzen jardundu 30 urtez. Ahoskerari 85ean ekin zion, ala beharrez, tokatu zitzaiolako Klaus Mann idazlearen novelan oinarritutako Mephisto antzeslanarekin lana egitea, nazismoaren inguruan hausnarketa politiko sakona egiten zuen, 2 ordu eta erdiko muntaia erraldoia izan zen, Gipuzkoako Foru Aldundiak ekoiztua, antzerki konpainiek gaur egun amestu ere egite ez duten, baliabide eta ambizioarekin. Bizerein izan zituen hartan, lehena testua esateko moduan berridaztea eta bigarrena aktorei laguntzea testuaren ahoskeran, 20 laguneko taldean denetik baitzegoen, tartean euskara existitzen zenik ere etzekien paristar emakume beltz bat. Intuizioak idaturik eta metodorik ezean, gehien bat imitazioa baliatuz, honik atera omentzan ataka gaitza hartatik, baina ahoskeraren eta esatezko testuen arra barru-barruan erne omentzitzaion esperientzia hura eta gero. Geroxiago, 2000 urtean Donostiako arte eszenikoen tailerrarekin topo egin zuen eta 14 urte eman zituen testu interpretazioa euskaraz ikasgaia programatzen eta jorratzen ikastaldiak dituen 3 mailetan. Ikerketa empiriko horren fruitu da testu idatzien ahoskeran trebatzeko lan metodo bat esatearen ederra izena duna eta gaur aletuko diguna. Gerora metodoa ezurmamitzen jarraitu du, itzultzaile eta zuzendari laguntzaile gisa parte hartu duen 70 antzeslanetan, 4 telesailetan eta 6 filmetan. Laurategi lanarekin aldi berean, ezin konta ala ikastaro diseinatu eta eman ditu irakurketaz eta ahozko komunikazioaz oro har, irakaslei eta arlo guztietako komunikatzailei zuzendua. Eta 2018tik Euskaltzaindiaren ahoskera batzordearekin dabil, euskaraz ahoskatzen ikasi eta irakasteko ikastaroa ematen, Euskal Herriko hiriburuetan barrena. Elkarlan hori Lurde Soñederraren konpainiaekin batez ere oso lagungarri gertatzen omentzaio bere intuizioak findu eta oinarri teorikoz jazteko. Eta gaurkoan, hauek ere bere hitzadia, pozik eta eskerronez omen dator gure gana, bere ibilbide oparoan balantzea egin eta bazterretan entzun eta ikusitakoan inguruko gogoeta partekatzera. Ez de testua landu, nola irakurtzea nahoz eta errespetua jartze du, orduan geroko ariketa praktikoan sentitze bat zuen lasai, normala da, errespetu hau, baina asko lagunduko digu, zure gaitza. Bai, eskerronez nator, bai, berezio. Eskerronez nator, oskotasunaren inguruan gogo eta saio potente hau antolatzea gaten importantea da. Hor ikusten duzue, aurrena fotokopiak jaso dituzue. Saio arrarua izango da, ze normalean Euskaltzaindiarekin eta nabilenean 3 orduko saioak izaten dira eta hasieran hartzen dut lehen zatia erremintak, lanabesak eta emateko eta gero praktikan, testuekin praktika egiten dugu eta lanabes horiek aplikatzen ditugu testuetan. Hemen helburua danez gogoeta egitea, lehendabiziko zatia horretarako aprobetxatuko dut, baina gero praktika egin beharko dugu lanabesi gabe gaudela eta arraro xamarra da hori. Orduan ez dakit, improvisatu egingo dut, barruak zer esaten didan. Baina bai, iruditzen zitzaidan, lehenagotik ere badago nahiko material argitaratua, hitzaldia, bideoetan, artikuluak eta badaude, eta ari mutur batzuk aipatu baino ez ditut egingo, eta orduan horregatik fotokopietan jarri dizuen lehendabiziko orrialdean bibliografia pixka bat, gogoa izan ezkero, tira egin diezaiozuen
interesatzen zaizuen muturrari edo. Lehen horrian daukazue bibliografia, gero ez galduta ibiltzeko gero, hitz egina da, erreferentzia egingo diet fotokopiei. Gero, jarri dizkizuet hemen, hola gogoetagai mardulenak edo, nik irakurri egingo ditudanak, hemen dauzkazue zibile behar izateko apunteak eta hartzen. Hemen? Bi aldetati dauta. Bale. Orduan, bat zenbakia duen horrian, bibliografia. Gero, 2 eta 3, gogoeta. Hitz egingo dugu, prosodia zer den. Urrena, euskararen normalizazio prozesua nola egiten ari garen. Euskaltzaindia zertan dabilen eta bar. Eta gero naturaltasunari buruz, Kikek ere atera du gaia, eta iritsi zait komeni dela horretaz hitz egitea pixka bat. Gero dugu esatearen ederra, aipatu dugun metodoaren nondik norakoa, kontatuko dizuen nola lan egin dugun daula, eta adibide batzuk ekarri ditut, bideo batzuk eta hola ikusi dezazuen metodo aplikatuta noraino iritsi gaitezken. Eta gero ja praktika testuak dauzkazuen. 4. horrian, 5. dago 2. testua bera, baina jarrita markak eta egin nahi baldin badituzue, partitura kontuak eta markatu nahi baldin badituzue, eta gero astifaltan ibiliko garen, interesgarriena litzateke nik irizpide batzuk eman da, partitura markatzeko gauza izatea zuek edo, baina hemen alderantziz egingo dugu. Ekarri ditut partiturak eginda, eta orduan aginduko dizuet ulertzen. Gero praktika egiten dugunean. Baina hori esaten dizuet niretzat ere esperimentua da. Orduan ikusiko dugu. Bai. Euskara esan indartzeko bidean doinuera oinarri, doinuera. Eta Andoni Egainak 2007 urtean idatzi zuen zutabetxo bat, doinukera titulua jarri zilona, eta irakurri egingo dizuet oso jo puntuan ematen duelako. Sarrera bat egiten du, New Yorken eta Massachusettsen ibili gara, plazer bidaian, bertsori botatzeko edo hitzaldirik emateko konpromisetatik urrun. Ernegazioa sortzen du, elkarrekin euskeraz ari, ingelesez zerbait eskatzen ahalegin du eta gazteleraz erantzuten dizutenen. Buruan pasatzen zaizun lehena da, janzkera batik ezagutu dutela, zure jatorri penintsularra. Edo tailajearen gatik, edo auskalo zergatik. Uste dut ordea, janzkeratik edo ilajetik arago doala arazoa, doinukera batik sumatzen dute Espainiarrak edo garela. Gure euskerazko egungo doinukerak auzokoarenetik asko du, eta horrek salatzen gaitu nonbait. Kanpokoen belarriek aiza sumatzen dutenaz, geu ez gara jabetu ere egin tamalez. Kanpoan genbiltzala bestera gertatzen zitzaigularik, hau da gaztelerazari eta euskaldun ginela antzeman, harrotasun puntu bat sentitzen genuen. Euskarazari eta espainiartzat hartua izateak aldiz, min ematen du, eta zer pentsatu ere bai. Eta hori, horretaz pentsatzea da gauza. Orduan, esaten du, geu ez gara jabetu ere egin tamalez. Zeinek pentsatu du hemen inoiz honetaz? Zein jabetu da? Altxatu eskua. Gehiagoa bat altuago? Bueno. Kontzientzia badago. Pixkat. Eta zer pentsatu izan duzu? Ole, gaztelaniaz kantatzen dugula? Bai? Bale? Denok bai? Bueno, beso altxatu duzuenak. Ikusteko, temperatura hartzeko. Bale? Aurrera. Prosodiari buruz hitz egiten ari da. Berak doinukera, gero euskaltzaindiak forma batua doinuera da, ordan doinuera da prosodia.
Eta prosodia da gai bat, hitz egitea azkenean da hitzak musikan jartzea. Batetik daude hitzak eta bestetik hitzak garraiatzeko edo dago oinarri melodiko bat, bai? Orduan, horri prosodia deitzen zaio hizkuntzalaritzan, ez? Eta prosodia da mintzoaren partitura, doinuera osatzen duten elementuen bilduma, fotokopien daukazu, hizkuntza bakoitzak berea dauka. Eta gauza arraro baldin bada ere, jatorrian ahoskera dago, aspaldiko kontu ez ari naiz, ahoskera da lehena. Gero, normalizazio bidean sartzen danean hizkuntza bat, arraro baldin bada ere, normalizatzen da lehendabiziko gauza idazkera da. Ondoren etorri baldin bazen eta bazen ere, eta irakurtzea da oso ariketa artifiziala da. Idazkuntza, ez? Baina normalizazio prozesuetan aurrena idazkera normalizatzen da eta gero ahoskera. Orduan, hizkuntza bakoitzak berea dauka eta inguruan ditugun hizkuntza oso indartsuek, gaztelania eta frantsesa, gure kasuan, normalizazio prozesua ahoskerarena ere egina daukate. Horregatik gertatzen zaigu kutsatze hori horregatik da hain erresa, ezta? Ari garelako sekulako ziurtasuna daukan bi ahots inguruan ditugula. Eta gurean normalizatu gabe dago, irizpiderik ez daukagu, ez dakigu oso ondo nola egin behar da, eta kutsatzea oso erresa da. Gurean normalizazioari buruz pentsatzen edo hitz egiten hasten garenean idatziarekin bakarrik lotzen dugu. Eta ahoskerari ez ikusiarena egin diogu bidean. Mutu utzi dugu hizkuntza. Mutu segitzen dugu hitz egiten, baina ez daukagu ahots potente bat, normalizatu bat, esango diguna guztioi nola, euskerak nola kantatzen duen, hori esan nahi dut esaten dudanean mutu utzi dugula hizkuntza. Musika ez gabetu eta paper bilakatu dugu. Oso irakaskuntza eta oso lotuta dago paperarekin, ez da? Eta normala da. Hizkuntza idatzia hain denbora gutxian, eta olako gurea bezalako komunitate txiki batek egin duen esfortzua idatzia normalizatzeko ikaragarria da. Eta alde horretatik oso harro egon beharra daukagu gure buruarekin. Eta seguruenik ezin genuen besterik egin. Kontzentratu beharra genuen idatzizkoan, eta ahoskoa gelditu zaigu hor, baina ni larritzen hasita nago. Ze hain egin diogu ez ikusiarena, azkenen ikusi ere ez dugu egiten. Eta pixkat gaurkoak balio baldin badu esateko, hau ere egiteko daukagu, ez? Gainera, batu idatziak eremu eta behar berriak ekarri dizkigu. Administrazioa, irakaskuntza, ikerkuntza, komunikabideak, garai batean ez zeuden diskurtso motak, ekik ere aipatu ditu olakoak, ez? Eta orduan, gai izan gara diskurtso guztiak jorratzeko paperean, baina gero ahotsa jartzeko orduan, askotan tokatzen zaigu hori, ez? Idatzita daukagu zerbait, defendatu beharra jende aurrean. Eta idatzirako ikasitako araua, gramatika, hitzak eta letrak hizketa bihurtu behar izan ditugu irizpiderik gabe. Eta ez dugu asmatu, hizkera naturalean, hizketa normalari garenean egiten duguna, ez dugu asmatu paperarekin lotzen. Oso hizkera diferentea baitira. Gauza bada zure lagunekin tabernan hor hizkera mota bat erabiltzen duzu, baina ja gauza formali buruz hitz egin behar duzunean, eta pentsamendu konplexuak, adierazi behar dituzunean, ez dugu egin, zubi hori, ez da erresa egitea. Kaleko hizkerak ez ditugu ekarri paperera.
Eta gainera gertatzen zaigu gaur egungo ahozko jardunetako asko eta asko testu idatzian oinarrituri daudela. Naiz paperik ez ikusi, zenbat bideo, zenbat antzezlan, zinea, denean, jende aurreko irakasleok ere, diskurtso hor ikasita daukazue. Zein da ondorioa, horren ondorioa, pixkat nora ezean ibiltzea. Gabiltzan bezala. Eta euskara doinu berriak eta bitxiak hartu ditu, eta Euskaltzaindiaren euskara batzordea prosodia gaztea deitzen dio horri. Gauza arraroak. Ez? Hasi ahots gora irakurtzen, zeinek hitz egiten du hola, ez? Arraro, gauza arraroak. Ez naturalak, idatziari oso lotua daudenak, eta batez ere gaztelaniaren eta frantsesaren morroi direnak. Noski, ez baldin badakigu, nora ezean baldin bagabiltza, eta ez baldin badakigu nola kantatu, kopiatzen dugu, konfiantza ematen digun, aldamereko hizkuntzak duen hori, eta saiatzen gara gure hizkuntzan hori imitatzen. Baina hizkuntza bakoitzak bere prosodia propioa dauka, eta gaztelaniazkoak ez digu balio euskaraz aritzeko, ulertzen? Prosodia egiteko daukagu. Noski, ariketa artifizial bada, eta gutxieneko artifizialtasuna ezinbestekoa da. Berria delako, zara diotola, jendaurrean eta hitz egiten dugunean, ez? Berria da, ikasia, konbentzio zonartua, adibidez, jotarekin, nola ibiltzen gara, ekike gubiok. Saiatzen gara, baina hor gabiltza, iparraldekoak egearekin nola gabiltza. Bakoitzak bere handikap badauka, ezta? Baina kontua da, esatea, euskerazko prosodiak nolakoa da. Eta bakoitzak daukan euskalki horretatik izango ditu bere zailtasunak, izango ditu aldeko kontuak ere, hori da, ez da, oso importantea da, prosodia ez da laborategian asmatutako doinu berri bat. Gero bidan ondi gatozen, gatoz idatzia normalizatzetik eta dana egin dugu dekretuz. Ez? Akordatzen zarete Euskaltzaindiaren arauak postaz nola jasotzen genituen etxean? Sobretxoak, hilean behin edo, eta karpeta txar batzuk izate, nola sartzen genitun karpetetan, hola urtetan ibili gara, hola. Orduan, auskerarek hori egin, dekretuz ez dugu auskera aurrera aterako, ez? Eta orduan, daukagun joera, barruan da laborategian, eta araua behar dira. Euskaltzaindiaren barrenean ere badira da disidenteak, ahoskera ere arauen bitartez normalizatu nahi dutenak. Baina ahoskera batzordea ez, orduan gero ikusiko dugu hori. Prosodia ez da laborategian asmatutako doinu berri bat, kontzientzia ariketa da. Nik 30 urteetan egin dudana da, entzun asko, eta jabetze ariketa bat, beida nola egiten dugun, eta hori ekarri ez teoriara. Ekarri hortik asmatu irizpideak jendearekin lan egiteko, baina ez arauak eta irakatsita, bai? Kontzientzia ariketa oso importantea, eta gero oso importantea da aditu prosodia umetokian ikasten dela. Orduan, nire esperientzia da Euskaldunekin lan egiten dudanean, irizpide bakar batzuk emanda eta entrenamendu pixka batekin, barruan tekla bat sakatzea bezala dela, eta hori instalatu egiten dela. Azkenean da gidatzea bezala, ez? Gidatzen ikasten hasi ginean, zertzan ura, ez da? Enbragea eta azeleragailua eta balazta eta argiak eta volantea eta, ez? Gero, trafiko arauak eta ikasi behar ziren, gauza bera da. Ikasten dituzu zenbait gauza, baina gero hori dana mekanizatu egiten duzu. Eta gero ja gauza zara
gidatzen ari zarela erretzeko eta musika jartzeko eta GPS-a hartzeko eta, ezta? Hau berdina da. Orduan, eduki konfiantza hori, ez? Barruan daukagula hori. Besterik da euskarara hurbiltzen direnekin nola lan egin behar da. Hoiei beste tresna batzuk eman. Bueno, tresna berdina, baina diferente azalduta, ezta? Bale, aurrera. Euskaren normalizazio prozesua nola egiten ari garen, euskaltzaindia zertan dabilen. Ebaz arauak ezagutzen dituzue? Zeinek ez ditu ezagutzen? Bale. Ebaz da euskara batuaren ahoskera zaindua. Zaindua. Alegia, maila formalean hitz egin behar dugunean, olako hitzaldietan, politikariek, olakoetan informatiboetako langileek eta irratiko esatariek. Arau hau 1998an argitaratu zen, pentsaia pasatu dira urte batzuk, eta oraintxe aurten eguneratu egin dituzte. Malgutu egin dituzte, relatibizatu esan dezagun. Hor bibliografian daukazue, bibliografian dauzkazuen lehendabiziko 5 erreferentziak normalizazio prozesuari dagozkio. Lehenean dauzkazue ebaz, araua bera, gero, esan dizuet euskaltzaindiaren barrenean ere disidenteak badaudela, ahoskera liburua arau emailea izan nahi zuen, eta orduan urteak eman zituzten negoziatzen ahoskera batzordekoak Andres Alberdirekin, eta oso polita da liburua, dago asmo bat, hau hola eta hau hola eta hau hola, baina gero dago baina, eta baina bio guzti dira ahoskera batzordeko kideenak. Oso polita da, ikusten da oso garbi hor. Baina akordatu idatzia normalizatzen hasi ginean atxearekin nola ibili ginen. Ez? Gogorra izan zen ura. Hemen berdin. Badirudi euskaldunok horrela egiten dugula aurrera, ez da? Behar dugula, ja. Ez? Bueno, balio badigu ondo dago. Esan nahi dut. Bale, ordu, zer dio euskaltzaindiak? Ahoskera ezin dela idatzia bezala arautu. Ze batetik, arauetan, polita da, ze batetik daude arauak, txosten honek izango ditu lauzpagostorri edo, dauka sarrera bat atarikoak deitzen dana, eta gero arauak. Eta atarikoetan, eta gero artikuluak euskara gertakarian asko idatzi dituzte, ahoskera batzordekoek, eta hori da markoa. Hori ere gertatzen da, arauak baditugunez, ikastetxetan eta hola irakasten da, ez da, eta gauza horiek irakasten dira, baina araua testuinguru baten barrenian ulertu behar da, marko baten barrenian. Eta orduan, markoa topatu dezakezue atarikoetan, irakurri atarikoak oso argia dalako, eta gero artikuluak, nik uste dut hemen jarri izkizuedan erreferentzietan markoa ikusteko adina badaukazuela. Orduan, zer diote marko horretan? Ahoskera ezin dela idatzia bezala arautu. Ez dela arauak ikasi, arauak irakatsi, arauak ebaluatu. Ez. Zergatik ez? Hizkera eta komatxo artean, haien hitzak dialako, hizkera estandarraren erabilera esparruak, alegia euskalkiak eta nola erabili behar diren, esparru horiek finkatu aurretik arauak eman eta eskatzeak, ez lekarke ahoskeraren babesa, izozte eta heriotza baizik. Idatzia normalizatzen hasi ginenean, zenbat konplexu, atera dezuzuk ere hori, ezta? Zenbat konplexu. Hemen imaginatu, hasten baldin bagara hori egiten ahoskerarekin. Ez? Hor euskalkian tabernan ari gehala, hor libre sentitzen gara, ez?
Azten baldin da baten batez ez ezagutza, hau gaizki, eriotza dator. Arauen arriskua zein da, iztei eta gramatiketatik ateratako hitz hilez betetako esaldi baldarrak ahoskatzea. Baldarrak ez biziak. Ahozko estandarrak zertarako balio behar dugu. Hiztun ororen erreferentzia tresna. Hizkuntzaren maila formaletan erabili beharko dena. Maila formaletan. Bai? Ahozkera zaindua. Horretik esan du, eta maila formala orduan, ze testimoniutan erabili behar da. Noiz. Eta euskalkia noiz erabili behar da. Horretik esaten dute, argitu gabe euskalkiak noiz, formala noiz, informala noiz, alperrik gabiltza da honetan. Eta hori, behar dugu, hizkera formal bat, holakoetan aritzeko balioko diguna, baina horrek ez du esan nahi besteelako hizkerak ordezkatu behar dituenik horrek. Aldi berean behar ditugu, erregistro guztiak, hizkuntzak behar ditu erregistro guztiak eduki horrez. Eta ezin da bakarra izan. Eta hau iritsi zait oso ideia polita. Hizkera maila formaletan erabili behar dugun erreferentzia, baina kantatzeko modu diferenteak izan ditzake euskalkien arabera. Eta badago hemen esaldi hau Lourdes Oñederrarena da, batua euskalkietan kantatzen ikasi beharko genuke. Polita litzak ez da. Eta hori daukazue 3. erreferentzian bibliografian, berrian egin zioten elkarrizketa eta titulua horixe du. Batua euskalkietan kantatzen ikasi beharko genuke. Eskura duzu, ez da oso luzia, nik uste inspiratzailea dela. Ahozko estandarra behar dugu, baina behar dugu ahozko ardura gabea ere. Orduan, eta euskaltzaindiaren hitzak dira, tokian tokikoa bultzatu eta indartu. Ez ditzagun estandarra egiten ari garelako, ez ditzagun euskalkiak eta herriko hizkerak galdu. Zentzurik ez dauka euskalkiak nola ahoskatu behar diren arautzeak. Estandarra arautzeak, bai, baina herriko hizkerak arautzeak ez dauka bat ere zentzurik. Hizkera jasorik ez bada ez da ahoskera arau baturik behar. Maila formalak eraman gaitu, ekarri gaitu ona ez da. Euskaltzaindiaren kezka handia da, nola hau ezin baldin bada, ahoskera ezin baldin bada idatzia bezala arautu, nola arraio egin behar dugu. Eta orduan, haiek esaten dute irakaskuntzaren egitekoa dela hori, funtsezkoa dela, irakasleen esku hartzea, eta nola, zer egin behar du irakasle batek? Ikasi, aurrena ikasi, eta gero irakatsi, eta zein dira ikasi eta irakatsi beharrekoak, prosodia eta hizkera mailak. Hizkera mailetan oraindik oso hasi gabe. Nik esango nuke, eta hau hasieran jarritan eukan hemen, baina gero kendu egin nuen, ez luzatzeko beldurra nuelako. Ikastoleen elkarteak egin zuen lan bat euskaltzaindiarekin elkarlanean, Mikel Barrio zibili zen tartean, eta titulua da hainbat orientabide erregistroen trataeraz. Eta adibidez, liburuska bada, oso interesgarria. Nik esango nuke horretaz daukagun lanik serioena dela. Eta badago kuadro bat, erdialdean, esplikatzen duena, hori gaur egun, ahoskera, adibidez, Jaurlaritzarentzako eskolak transmititu behar duen eredua da formala. Nik esaten dudana da, baina eskolan
egoera asko daude, beti formalean hitz egin behar diozu, beti euskaltegietan berdin. Formalean hitz egin behar diozu beti, ez dakit azalpenak eta ematen ari baldin bazara, bai, eta umea ari baldin bada azalpen batzuk ematen ere, bai. Baina pasiloetan, o mina hartu dunean, o komunera eraman dezu ez dakit, jolastokian, nik uste dut denerako tokia daukagula irakaskuntzan ere, eta kaleko egoera kontuan hartuta are gehiago. Eskola dala hori dana zaindu behar duena, ez da? Eta liburu horretan egiten dute proposamen bat, gainera ikastolen federazioa ibili zen ikastola ikastola liburu horren gainean gogo eta egiten. Ez dakit inori tokatu zaioan, ez, erregistroen trataeraz. Vale. Hori da. Eta orduan gero aholku, ari ginean hori ikasi eta irakatsi beharrekoa zer da, prosodia eta hizkera mailak, eta orduan egitekoa da, jabetu eta jabearazi esaldiaren melodiaz, kantatzen irakatsi, ikasi eta irakatsi kantatzen, eta arauak hor txertatu. Ez oinarritu arauetan, oinarritu prosodian, kantuan, eta arauak oso gutxi dira, arauak dira letra kontu batzuk. Eta prosodia askoz ere zabalagoa da, daukazer ikusia melodiarekin eta erritmoarekin. Gero pixka bat hitz egingo dizuet honetaz, bai? Ez irakatsi hizka, ez diogu ikaslari kantatzen irakasten, baina gero paperetik ikasten ditu, euskaltegietan adibidez, ez? Paperetik ikasten ditu hitz berriak, eta musikarik ez baldin badauka, nola kantatuko ditu? Ulertzen duzu? Ari gara papera saltzen. Orduan, nik esaten dudana da, irakatsi jozu kantatzen, eta gero hitza, kanta horren, melodia horren kin batera edo, ez? Ikasiko du. Horregatik ez irakatsi hizka baizik eta esaldiak eta testuak kantaraziz. Bai? Bale, eta gero, euskaltzaileak esaten dut, bai eta nola egiten dugu hau. Haiek bidea oso garbi ikusten zuten, baina nola egin, eta beti esaten dute ahozko arteak abia puntu hartuta. Bertsolaritza, kantaritza, ipuin kontalaritza eta antzerkigintza. Eta ni horregatik, nik idatzi nituen montaje bat egin genuen aspaldian, eta idatzi nituen artikulu batzuk euskalkiak lantzen nituelako pertsonaiak eraikitzeko orduan, eta Lourdes Oñedarrak ikusi, eta zuk egina daukazu, eta horra hasi ginen elkarlanean. Bale? A ber, ordua. Bale, merkealdiak. Hau ez. Bale, naturaltasunari buruz hitz egingo dugu. Hau salto, bai? Abre, bai? Hau. Bueno, igual aurrekoa jarri, bai. Hau nere gogoeta, Bueno, Stanislavskik esaten du, aktore batek bere hizkuntzaren xehetasuni txikiena ezagutu beharko lukela. Zertarako balio dio, emozioekin lan sakona egiteak, gero emozio horiek adierazteko hizkera eskasa erabiltzen baldin badu. Eta hori egoera askotan, bai? Ta orduan, nik esaten dut, euskara zalda glamurosoa. Limusinak, alfombra gorria, fotokola, eszenografia, fokuak, mugimenduak, markak, musika, jantziak, takoia, gorbata, bitxiak, osagarriak, orrazkera, makillajea, manikura. Eskuan gidoilari batek idatzitako txarteltxo bana esaldi bakar batzuk ahots gora defendatzeko, eta zer eta emaitza patuaren esku utzi naturaltasunaren izenean. Noren egitekoa da euskararen kalitatea zaintzea. Zinemaldireari buruzari, nahi? Ikusten baldin baduzue, baten bat egon da alfombra gorria jartzen eta fotokola montatzen, eta danean ofizioa dago. Hitzean ez, inorrez.
Eta orduan usten da, aktorearen esku, eta aktoreak esaten du, ez deten txaiatuko, ze horrela naturalagoateako zait. Emaitza, hori. Orduan, naturaltasunaren izenean egiten ditugu gauza horiek, ez? Eta, esaten du, naturaltasuna ez da erosotasuna. Definizioa naturala, izadiak sortua berezkoa itxurakeriarik edo alferrikako zailtasunik gabea. Izadiaren ezaugarriak imitatzea lortzen duena. Osa, naturala da, hola zerutik, eroria balitz bezala, ez polita, ez? Hori da, ez, naturala. Artifiziala da, gizakiak egina, ez izadiak sortua, berezkoa ez dena, ez naturala, faltsua. Eta erosoa, da, zailtasunik ez duena, erresa, lasaia, oztopo edo buru austerik gabe egin edo erabil daitekeena. Alegia, daukazun horrekin egiteko modukoa dana, landu gabe, eroso, lanik egin gabe. Naturaltasuna da arte guztietan erabiltzen den kontzeptua. Gurean, papera tartean dela, artifizio asko behar izaten dira, hizketa librean ahotik ainerraz ateratzen zaiguna imitatzeko. Ez da gauza bere alakoa, kriston lana egin behar da. Testu interpretazioa berez ariketa ezin artifizialagoa da. Teknika bat ikasi behar duzu, gidatzen ikastea bezala, berdin-berdina. Teknika eta naturaltasuna hasierako urratsetan batera ezinak dira. Errepikaren poderioz, teknika hurbilduko da naturaltasunera esfortzua desagertu eta plazera handitzen den neurrian. Baina horretarako lan mordoa egin behar da. Horretara iristeko ekimena eta talentua ez dira aski. Entrenamendua behar da, lana gogotik egin eta geruzaka, oain honi behidatuko diogu, beste huelta hontan honi behidatuko diogu, beste huelta hontan honi, eta errepika guari. Ondorioz, hasierako zurruntasuna desagertzen joaten da eta biziaren distira agertzen. Gure egitekoan, testuak lantzeko orduan, zer da naturala, benetakoa, egiazkoa, ez itxurakeria. Erraza, itxuraz, erraza, bizia, ederra, dotorea, harmonioatxua, kontrolatua, sinesgarria, ahozkoa, ez paperezkoa, eta ez da dila antzeman irakurtzen ari zarela. Itxura eman behar duzu, hizketan improvisatzen ari zarela. Hori da publikoak sentitu behar duena. Bai? Bale. Orduan, esatearen ederra, hemen bida, aurrekoetan, esaten nuen, zera guztietan, arte guztietan, naturaltasuna aipatzen dela, ez da, eta jarritan eukan bideo bat, Lucia Lakarrarena, ze dotorea da, ez? Ematen du, egan egiten duela, baina beida nolako entrenamenduak egiten dituen. Igual jarri hau entrenamendua, etxean. Pandemian. De la mano de estos ángeles de la guarda que van vestidos de blanco, que son los sanitarios, y por estas personas son las que nosotros tenemos que estar como están los sanitarios, las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, las fuerzas armadas, los transportistas, los agricultores. Baguk ere alaxe. Natural. Hori da, natural, jode, natural. Baina gero ikustezu, esatezu, jode, tipa. Baina bida. Irutsi zait oso irudi indartsua dela. Gogoratu honetaz, zola jendaurrean tokatzen zaizunean zerbait itia. Bueno, hau da metodoa. Orduan, batetik dago prosodia eta gero interpretazioa. Prosodia esan dugu, doinua, eta hori mailana da. Eta orduan, lehendabiziko urrats horretan, bi urrats daude, batetik euskaltzaindiaren arauak, eta gero partitura kontuak. Eta partitura dira doinua eta erritmoa. Eta gero emango dizkizu eta arrasto batzuk. Eta hau izango litzateke kantatzen ikastea. Lehen bi urrats hauetan, euskaltzaindia markatutako bidetik esan dezagun.
baturako alegia. Estandarra. Bale, eta gero ja sartuko gineateke interpretazio kontuetan. Orduan, interpretazioan bi urrats. Ze gerta daiteke lehendabiziko bi urratsetan, hau da, hartzen duzu testu bat, izu, bale, lehendabiziko buelta, partitura. Etena non egin behar dan, gezia gora, gezia bera, bai, markatu, partitura markatu, sintaxiak nola eragiten dion, hori dana lokalizatu, markak egin, bale, eta irakurria hotxo gora. Eta gerta daiteke gauza izatea, primeran kantatzeko piperrik ulertu gabe. Testua ulertu gabe. Ulertzen duzu hori? Hori komunikatzaile asko egiten dute, irratian eta sekulako, astirik ez daukat, zesan dut. Eta ze horrek ez baduzu ulertzen, esango diazu, etxean, sukaldean ari danak, ze ulertuko du, ez? Bale, orduan, urrengo urratsa izango litzateke ulertzea, hau da, testua aztertzea, mezuaz jabetu, komunikazioa ziurtatzeko. Eta hor testua azterketa egin beharra dago, egiturari tankera hartu, hitzgakoak markatu, pertsonaiak identifikatu, ze intentzio dauzkaten, ze helburu komunikatibo, eta bar. Orduan, lehena da kantatu, bigarrena, hirugarren urratsa hau da kontatu, bai? Eta azkenekoa da altxatu, hau da, eszenatokira eraman, eta bi dimentsioetan genuena, papera, bihurtu 3 dimentsioko, gorpuztu, pertsonaiak eta espazioa erabilita, eta bar. Orduan, honek, nik erabiltzen dut hau, testuak prestatzeko orduan, jendeari laguntzeko, baina aldamenean, jarri dizuet, formazio ibilbide badalako, moduluak, ez? Egin dezakezu, lehendabiziko urratsean, ahots gorako irakurketa egin ikasleekin. Eta bakarrik irakatsi kantatzen. Bigarren modulua irakurketa dramatizatua. Eta orduan ja sartzen zara 3. puntuko kontutxoekin. Eta urrengoa da antzestea. Testua buruz ikasi, espazioan, pertsonaiak eraikita, eta bar. Eta azken urratsa izango litzateke oratoria. Eta eskoletan eta euskaltegietan ikasleak jartzen ditugu hitzaldiak egiten lehendabiziko momentutik. Esaten diogunean, tori gai hau, hitz egin. Pentsaz eskatzen ari garen. Sekula pentsatu ez duen gai bat, ez? Behar du pentsatu, ideiak okurritu behartzaizkio, ideiak antolatu, kriston lana da hori. Eta gero gainera, ez daki kantatzen, eta horri ahotsa jarri behar dio, euskara ikasten ari dan batek. Hori eskatzea da, eskandalagarria. Orduan, nik esaten dudana da, erakutsi jozu kantatzen, gero erakutsi jozu kontzientzia jartzen, egituran eta testu egituran eta hitz klabeetan eta bide batez ikasten ari da idazten. Metodo honen bitartez ikasi daiteke euskeraz gramatikari buruz tutik esan gabe. Kontua da, irakaslea garbi eduki behar duela ze eduki irakatsi nahi dizkien umei o euskaltegietako ikaslei edo, eta aukeratu testuak, testu egokiak, baina aukeratu daitezke testuak batuan, aukeratu daitezke euskalki formalean, euskalki informalean, osea, hemen sekulako aukera dago lanerako. Eta gero laugarrenean, naturaltasuna ze importantea den hitza gestea, ez da? Gorputzera implikazio osoa edukitzeko, ez? Eta orduan hor, pasatzen dana da, euskeraz ez dakien batek ere, testu bat buruz ikasten duenean eta antzesten duenean, gelditzen zaio ez bakarrik
gelditzen dizkio hitzak buruan, gelditzen zaio testua gorputzean grabatuta. Eta gero tabernan ari zarenean adibidez pote bat hartzen, halako batean esaldi ponpoxo bat ateratzen dizu buruz ikasita daukena, eta egoera era primeran datorrena. Bai? Osea, ikasteko oso modu diferentia da. Eta nik uste askoz efikazagoa dela. Hori, eta ekarri dizkizu eta adibide batzuk ikusteko lehena da esan du, aurkezpena egin duenean, Aritzek esan du, Aritz? Bai, Aritz. Arkaitz etorri zait. Donostiako arte eszenikoen tailerrean, 3 maila, eta orduan, hau da, Vanessa izeneko neska bat, Argentinatik etorri izana Espainiara, arte eszenikoak ikastera, eta Donostian erori izan. Beak etzekin ez euskerarekin topo egingo zunik, ez ezer. Gero Bartzelonara juntzan, 2 urte egin zituen gurekin, eta juntzan Bartzelonara. Osa, beha zetorren Espainiara, ikastera, eta Euskal Herrian erori. Eta orduan, hau da, lehendabiziko eskola egunean, lehen mailan, egin genuen grabazio hau. Denekin egiten dute. Antonio, nekazaria, gaztetan txirrindulari bezala ibili eta hainbat sari irabazitakoa. Eta 30 urte inguru zituenean nerbioek burua jaso. Berak esaten zuen bezala. Eta hizketan etengabe Aritzeko joera hartu zuena. Aldian behin norbaitek emandako izpideari lotu eta orduak pasatzen zituen isildu gabe. Zoriontsu edo erdi zoriontsu bizi izan zen Arik eta bere zenitartekoek herriko zendagilearen gomendioz. Elektroxokez baliatzen zen tratamendu psikiatrikoa pasarazi zioten arte. Berak zer egiten du, ez dakize hizkuntza den ere, egiten du letrak identifikatu eta jartzen dio beak barruan daukan, gazteleraren doinua jartzen dio. Euskaltegietan kontrakorik esaten espaldin baduzue, ikasleak hori egingo du. Daukan doinua, eta gaur egun kanpotik etorritako jende asko daukazue, bakoitzak bere doinua jarriko dio, kontrakorik irakasten ez dugun bitartean. Bai? Bueno, eta urrengoa da bideo bat, egin genuena, audioa da lehen eskolagunekoa, lehen mailan, eta beste hau da, 2. mailan erdi aldean. Baina kontuan hartu behar duzue, enitzala ibiltzen berarekin bakarrik. Talde batean zebilela, 8 bat lagun ziren, eta han denotik zegoen. Azkoitiar bat bazan, Usurbildar bat, Vanessa, Mexikar bat zeon, eta taldean lan egiten genuen. Eta helburua etzen euskara irakastea, baizik eta engainatzea. Hori baita, antzerkian egiten duguna, itxura egitea. Bai? Orasoek ateitzi bezain pronto, Mikelek liburua bloka eta arkatza baztertu zituen. Eta arloiari begira jarri zen. Halako batean, 7 eta 10 zirela, kris, kras, soinu bat entzun zuen. Mikel, ikaratuta, gortinaren atzetik ezkutatu zen. Bere belaunak tingilindangalan bata bestearen kontra zebiltzan. Kris, kras, berriro soinu hura. Lapurrak etxanote? Mikelek ez zekien zer egin. Edo hor jarraitu,
edo bere plana bertan bera utzi eta tximista bezain askar kaleratera. Kukuaren misterioa argitu gabe utziaz. Baina alde batetik, beldurraren gatik mugitu ezinek zegoelako. Eta beste aldetik, bere jakin mina oso handia zelako. Hor, kortinaren atzetik geratzea erabaki zuen. Kris, berriro ere soinu hori entzuntzen. Eta bapatean, erloioaren atea ireki zen. Eta Mikelen begi biztan, egurrezko kuku ateratzen hasi zen. Ba hori. Eta ez da lan handi egin behar, Ez da lan handi egin behar. Erresa da, ausardia behar da. Gogoa, aurrena sinistu. Hone funtzionatu dezakela. Eta oain kontatuko dizuet beste esperimentu bat, eredu inspiratzailea delako, Haurtzaro ikastola, Oiartzungoa. Hauek hasi ziren, urteak, igual, 2010ean edo egin zuten ikastolen federazioarekin erregistroen trataeraren inguruko gogo eta saio batzuk egin zituzten. Eta orduan erabaki zuten ahots gorako irakurketa landu nahi zutela. Eta deitu egin zidaten urte batzuk geroago. Ni ibili nintzen haiekin lanean 2013tik 17, 4 urte. Egin genuen esatearen ederra formazio guztia. Esatearen ederrarena, hori. Egin genuen klaustro osoarekin, 59 irakasle ziren, taldeka, guztira 4 urtean 150 ordu sartu genituen. Egin genuen lehendabiziko moduluan kantatze kontuak, kantatzen ikasi zuten. Gero egin genuen irakurketa dramatizatua, eta 3. urtean egin genuen antzerkia. Eta orduan Maite Arreserekin ibili nintzen, aktore eta ipuin kontalaria. Lehendabiziko modulua egiten ari zirela, konturatu ziren, erabaki zuten, hau izan zitekeela ikasleekin komunikazioa lantzeko oso bide polita, eta erabaki zuten ordu erdi bat, astean, eskaintzea ahots gorako irakurketari. Ordu erdi bat, astean. Aurrera segitu genuen, 2. urtean, erabaki zuten ez ustea. Neri beti gertatzen zait, ikastaroetan eta arlo guzti askotan ibili naiz, eta balorazioa egiteko ordua etortzen danean, jendeari esaten diotzuk, ikasi duzunarekin, gai ikusten duzu zure burua hau aplikatzeko ikasleekin. Ni nola aplikatuko dut. Orduan, nik ateratzen dudan konklusioa eta hauen esperientzia ikusita ezin dela, jendea formatu egin behar da, baina ezin da norbanakoaren esku utzi aplikazioa, planak behar ditugu. Garai batean egiten genituen bezala, planak. Eta orduan, 2. urtean, erabaki zuten plana egingo zutela, ikasgaia programatu egingo zutela, irakurzaletasunarekin etzekiten zer egin, eskola askotan ez dakiztuten bezala, eta orduan egin zuten hau lotu irakurzaletasuna bultzatzeko planarekin, eta ikastolako hizkuntz proiektuan txertatu zuten. Angeratu zen hau, eta zer da eta 9 urte pasata gero, justu aurten, liburuaren egunean, bideo honekin topo egin nuen, bibliografian duzue, da 7. erreferentzia. Irakurtzea plazer iturri. Ordu erdiko iraupena du. Eta oso irakasle jendearentzako nik uste dut animatzeko modukoa dela. Eta ikusiko dugu zatitxo bat, ikusi dezazuen, indute sekulako obra egin ikastolan, liburutegiz josita daukate zentro osoa, gero sakralizatu egiten dute irakurtzearen, beraren alfombratxoa eta kandela, eta
Osea, gauza asko dira, artearen sakralizazioa oso importantea da jendea motibatzeko, bai? Eta ikusiko dugu zatitxo bat, ibiltari diana, eta, bi proiektu bat ditugu berri xamarrak dianak, guengo lantalde ontatikan martxan jarri ditugunak argizkiak proiektu berri horrekin lotuta, bada motxila ibiltaria, goizteko txoko, tarte polit hortan edo ikusi dugu pixkat ez, ikasle bakoitzak eramaten du, aste betez etxian eukitzen du, eta hor dituzte, poesia liburu bat, komiki bat, album bat, hitzigabeko liburu bat, beste ipuin bat, eta ezagutza liburu bat, 6 liburu, eta kuaderno bat, gero nahi dunak, eguneroko baten moduan, hor idazten juteko, ze hurrengo ikasliek ere, irakurtzen dituzte ez, aurrekoen gomendioak eta. Eki, eta zen moziku, motxila ibiltaria. Oso ondo, liburu interesantiekin. Bai, poesia irakurtzen hasi zinean? Eta irakurriko diguzu poema bat? Bale. Zuk aukeratuzu? Nahi zunean. Txi, ibai hori bat daukat barruan, handitzen dena nahi duen orduan. Txi, ibai horia, marea gora urra astunaren murmurioa. Txi, ibai hori aurrez gainezka maskuriari ez gehiago eska. Txi, zabaltzen diodanean atera azte zelako bakea. Hori, haiek erabaki zutenean programatzea eta hizkuntz proiektuan txertatzea eta esaten zuten haien helburua zala umeak eta gazteak mundurako prestatzea. Eta orduan, mutiko honi, eta ez da, esan nahi dut, denek egiten dutela, ez? Horrelako praktikak egiten dituztela. Zuk uste duzue honek arazorik izango duela aktore izan nahi baldin badu, politikari izatea gokitzen baldin bazaio, herriko alkate, hitzaren kontu hori, komunikazioaren kontu hori konponduta dauka mutiko honek? Ez da? Eta jolasaren bitartez, inork ez dio esan, ez? Barru-barruan geratu zaio, ez? Hori da. Orduan hori, bukatzeko zati hau, bidea egon badago. Batu idatzia hori ez dizue jarri hor. Batu idatzia estandarizatze bidean nolako alegina egin dugu eta egiten ari gara azken 58 urtean. Mitxelenaren Arantzazuko txostena 1978koa. 58 urte. Miresgarria hau lehen osan dizuet, ez? Nola jasotzen genituen arauak eta. Ahoskeraren normalizazioa ere ariketa kolektiboa da, edo ez da izango. Esan dizue, formazio asko jasota ere, ez badugu zerbait artikulatzen, eta ahos sendorik ez duen hizkuntza hiltzera kondenaturik dago, latina bezalaxe. Latinak sekulako indarra du, gauza askotarako, zientziarako, eta etimologia, eta hizkuntza bizi-bizia da, baina hilda dago, inor iztunik ez daukalako. Arrisku hori daukagu. Bazen hizkuntza txiki bat oso politia, eta ikerlanak eta egingo ditugu, baina haua. Kontseiluaren erronka bestetik 300.000 hiztun berri 10 urtean, erabilera langa 20%an igotzea, oso ondo, eta gainera behar ditu, horrelako espabilatzen garen, baina nire galdera da, estrategiarik, gidaritzarik, nola egin behar dugu hau? Nik uste dut, sekretua dela foku aldaketa egitea, Kikek ere aipatu du, egin behar dugula, oain arte aritu gara, idatzia, gramatika, tituluak, disiplina, horretan katramilatuta gabiltza. Egin behar dugula foku aldaketa eta idatzia zena ahoskoa, hasi ahoskoa lan zen praktika, entrenamendua, sormena, jolasa. Eta bakarrik lortuko dugu 300.000 hiztun gehiago horiek jendea maite mintzen baldin badugu.
Eta oain arte, erakutsi diogu eta irakatsi diogu euskeraren parterik lehorrena. Inori gustatzen zaiona. Zergatik gaudegu maite minduta euskararekin? Arauengatik. Eta hori ari gara jendeari oparitzen. Ez? Orduan, euskararen aldediri funtseskona eta maitagarriena garatzear daukagu. Eta nire galdera da, pres gaude, sasoiko gaude, o nekatuta gaude, ja. Erreta. Sasoiko gaude, ekiteko, o ez. Eta orduan, nik uste dut batetik formazioa behar dela, planak diseinatu behar direla, eta lanak banatu eta ardurak banatu. Ez utzi norbanakoaren esku, erabakitzea ikaslekin zen olako ariketak egin behar dituen. Eta behar dugu mugimendu handiago bat. Zeinek heldu behar dion honi, ideiarik ez dauket. Nere konpromisua da, oaintxe nabil etxean trebatze saioak egiten bakarka, o etxean o online. Jendea etortzen da, testuak prestatu behar dituenean, eta horrela aktoreak edo bestelakoak, komunikatzaileak. Eta gero formazioa 4-5 laguneko taldeekin online ibiltzen naiz. Hori da nire konpromiso eta nik momentu honetan eskaini dezakedana. Inor gogorik baldin badu, hor daukazue e-maila, pentsatuko dugu zer egin daiteken. Eta hauxe da, gogo eta saioa. Bale, oain praktika. Eta itzultzaileok psikiatra edo psikologo baten eskuetatik pasatuko bagina, zein litzateke diagnostikoa? Burnout delako sindromea jota geundeke, akiturik eta gogoareturik. Hau da, erreta, estresaturik lanez lepo egoteagatik eta epekin ezin buruturik. Antsietatearen zurrunbilo halako baten erdian, gira eta bira egin genitzakeen akatzen beldur. Burunahasmenduren bat diagnostikatuko ligukete, etxipena, berbarako, adimen artifizialak ekarri duen etorkizun ziurgabea dela eta? Ametsa galaraziko ligukeen kezka edo arduraren bat edirenen ligukete gure burmuinez irrikiturik sakonenean. Gure autoestimua ondoa jotzea legoke, jasotzen ditugun ordainsari eskasengatik eta gure lanak duen oihartzun xumea dela eta? Eta itzultzaileok psikiatra edo psikologo baten eskuetatik pasatuko bagina, zein litzateke diagnostiko? Burnout delako sindromea jota geundeke, akiturik eta gogoareturik, hau da, erreta, estresaturik lanez lepo egoteagatik eta epekin ezin buruturik. Antsietatearen zurrunbilo halako baten erdian jirakabira egin genitzakeen akatzen beldur. Burunahasmenduren bat diagnostikatuko ligukete, etxipena, berbarako, adimen artifizialak ekarri duen etorkizun ziurgabea dela eta? Ametsa galaraziko ligukeen kezka edo arduraren bat edirenen ligukete gure burmuinen zirrikiturik sakonenean. Gure autoestimua ondoa jotzea legoke, jasotzen ditugun ordainsari eskasengatik eta gure lanak duen oihartzun xumea dela eta? Zondo.